Emakumeen Nazioarteko egunean e, ba, egun honen ospakizun honen hurbilean e, berdintasun zuzendaritzak sensibilizazio kanpaina bat e, aurkeztu nahi du. Kanpaina honek e, gure gizartean berdintasunaz eta kontziliazioaz mintzatzen denean ba olako nolako erradiografia azaleratu egiten dan hori da erakutsi nahi dizuguna. Gipuzkoan Emakumeen eta gizonen artean arraile esanguratsuak oraindik, eh, badaude eta kanpaina honek biztaratuko ditu. Kanpaina bera ere abiapuntutzat puntu, abia hartzen du foru aldundiak Laister ezagutzera emango duen berdintasunaren ikuspegitik kontziliazio erantzunkidearen lehenengo foru plana. Esan, eh, abia.puntua E, kokatzen dugula legealdi hasieran gobernu talde honek e, bere kudeak eta plan estrategikoan finkatu zuen helburu nagusian eta na, e, elburu nagusi e, horrek zera e, esatezun Gipuzkoa e, gizarte desberdintasunak edapen gutxien hartuko duen Europako lurralde bilakatzea nahi zuela. Eta helburu e, nagusi hau E, berdintasun zuzendaritzaren zat, e, lege aldiko itxasargia bilakatu da, eta itsasargi horrekin nolabait finkatu dira, e, momentu honetan, e, ba bueno, ba ezagunak diran, bi ardatz estrategikoak. Lehenengoa ezagutzera eman zen pasaden e, azaruan, emakumen kontrako indarkeriaren planaren aurkezpena, eta laister, lehena aipatu dudan bezala, ba, laizter, e, izango dugun bigarren ardatz estrategikoa ba, plan hontan e, kontziliazio e, e, lehenengo plan foralean eta aurkitzen dugun.